lore batzuk ekarri izkizut. Gehi ekarri nahi izkizun. Hauntza jan inditue. Ondoko Ilobiko tipoaren antzezelana aurkezteko prest. Ja nola zaudete hasierako momentu hauetan? Bueno, urduri. Era nervioso ikusten duzu ikerrela, oso nervioso da. Bai, pixka jartzea, eta nik ez dakit, ontan gabiltza, baina ez, aste ero, baina alare, politia ere hori dauk, lan honek ez, beti, aktibo mantentzen zaitula, eta alerta ez dezula, baina guardia ez tala, baina geisten. Obra honetan, barrera egiten duzu eta ez gutxi, erraza da? Ez dakit, erresa da, no ez? Nik beti esan izan duete, barrera egitea, erresa ez dakit, baina igual bai behar dola o berezkotasun bat, gaie behare oso komikoa da kasu hontan. Berezitasun bezala, inoiz gertatu altzaizue, barre egiteko zerbait askatu, etxisteren bat askatu, eta ikusleei gerrazirik ez egite hori. Bai, askotan gertatzea. Nik beti esaten dut jartzen eta adibide bezala desiertoko, pelota, boloi nola pasatzen da. Bakero pelikulatan. Dana isilik da. Zuk uste zu igual gauzate kriston grazia ingo dela, eta ez du iken. Eta bai, momentu bineko violentoa izatea, baina... Haitxe hori gaina, antzimate zaio, ja. Lehenengo, bigarren eman aldin ez da, honek ez da grazia egiten ez da. Bueno... Nola laburtuko zeunekete gaurko obra? Laburtu, nik beti esaten dut, komedia romantiko bada, eta uste oso ondo laburtzen dola, generok beak, bi pertsona oso ezberdin die, muturreko bi pertsona, eta elkarra ezautzen du, kanpo santu baten. Horrekin dana esaten izutia, historien undi noa, dana esat izutez, baina, inoiz esperez ezun situazioak ikusiko dituzu, segurunik. Bai, eta historia oso politia da. Izenburua beha, luze xamarra da. Oain esango zu nire kulpea dela. Bai, tegia da, bere kulpa da. Ondoko Ilobiko tipoa, nik bizitzen ondoko tipoa jarretan nikoa, zala, ondoko tipoa, ez dakit ez, baina, Ilobiko nahizun, aitzerrek. Beti ere Ilobi hitzak deitzen du ez? Ondo, ikusten? Deitzen duzuek pentsatuko zuen, nik berriz pentsatzetena da, igual jendeak atzea ingola, ez, Ilobi kontuk, eta ez, baina, ez da emanaldi honen ardatza, ez da inundike. Baina, tipoa da, azken oso persona normala, arrunta, oso simplea, ez? Eta gero doko, neska pinpirin hau, neska polipat, eta nik uste kontrapunto ona da hola. Eta historia honetan, jendeak parra, ez du, igual, denbora guztien orduta erdiz, parrez ez da haituko, baina bai, rifara batekin historia seiko, eta goza. Ez dakizu, hankatartezia azkure dugu.